eta ba horrengo temporada ibira ikusi dut, bueno, ekipo ikutzen eta ere. Eta, bueno, Felipe dituzin hori bazkalatzen entrenazaren dut gara gertzula, eta azara unutotan bigarren maiatzen da. Horretik aportu bat zera. Eta, eta, ja, orten, ba, dozgaren temporada. Ano. Ba, moni junta hiru urtea, guk zestuan jubiletan entrenatzen neoni, eta neska, ba, lehen lehen dukina jubiletan, eta horretik dituzi gutza dutzen, ba, entrenatzaria egitzula lanatik handa entzula segiber, eta berak ematzen ginen zarautzen, eta guk, ba, bost, egin gora hona genezkan zarautzen segin nahi zuenak, o, ba, kau, zestuan segin nahi zuenak, eta, ba, ba nahi zuen dara ezken jik behin nio, ba, zarautzen dutuko aukera hori, eta etorizian, zestuko taldea eretatik etorizian, ba, azpeitiarrak jone bastida, eta ero, hane mantxola, iraide, hane zuratu, eta ni, ba, itxorrek esan du bezala, zestua juvenietan lehen gau ginen, eta etzen ekipua bertan zitzeko, ordu berekin batea ireidetani zarautza jutiera hori genuen. Ba, emako bezkoan futbolian ez gau lau maila, eta lehenu maila, gero ondoren datorna nazionala bigarren maila, gero lau euskal liga eta laugarrena territoriala, edo erpen alana, etzien, eta gu gabe, ba, euskal lehen hau gabe, horretik lau garen egin dut, eta azten berriz, ba, lehen gaude, lau horna dut. Hori garrik apro jolazte, tendentzia horrela jutekoak inazko, baina bai hori gabe. Nik aurrena jokatzen, eta azte azkik ez dut. Tegero dago bireide, batik bat defentza jolazteula, batik bat lateraletik, edo zentral jolazteak, baina zentralak nahiko fijo azkandez, ba lateral aldea bidotza bat ere postua. Ba, hori momentuz lehen nagoak, eta bari, bi puntura dazkau, bigarren eta hiru barren zerkau handiala, hori hartzen eta bizkerrak. Ba, hori partian, edo nio kontra jokau genuen, eta bat bat behar baina. Eta, eta hori, elorri egon dago aztu behar nuen txikat zentzazio txarra zorzunak ega binean, zegoen empata bi genuen, da izkerre eta hori hartzunen espero egon den baita zein batzuen, izkerrek ira bezitzula, hori hartzunen galdu entzu, okon gura binean lehen emaitzatzen. Ba, izan gara da, elorri jo, lau garren zelkontazikoa, orduan, empatien zalaen txarra ere, zehan zonazte genuen, eta nik hau kontra jo, zailak ziren, eta hori gainak ero hori hartzunen galdu zunez, lehenengo bezala gertu ginen. Eta gero forma honetan genekan aukera, gira bazizkero, azken hartu gara gira bazizkero, esan dunez amaik eta dut gira zigerurak, gero egaldian jokazte zuen, bigarrenak eta hirugarrenak, eta mantentzako baitza honen azana lortu zen, zazkenien 0-0 duko zen, eta hori moin bi puntuko pantalla horiak eta gure esku dago, lau forma dut gira bazizkero, bigarrenak egin zen. Zerkapetetik gora gazia eta ez da pera gehaude, ez da fina uze. Eta danak irabaz dago, ez gure esku da, esan dut zelaren hori itzule. Baina, hori lau partitik bat empatatzeko operan ematen gu, goloa eratu horre. A ber, danak irabaz ditugun da ez da horren berrik dute, baina, bueno, marken hori ere bat gau eta lortzen dut gero irabaz dira, gero maila guaz. Está aquí,